Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, semedeok, aitor ditzagun umiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak markaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz, jauna, zaindu ezazu beti zure eliza, eta giza aurregiagatik ezin baitu zula behiraun, atera ezazu arriskuetatik eta eraman salbamen bidetik. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, entzun jaunaren mintzoa, Sodomako handizkiok, adi gure jagoikoaren irakaspena, Gomorrako herria, garbi zaitezte, garbitu, ken nere begien aurretik, zuen egintza gaiztoak, utzi oker egiteari, ikas on egiten, bila ezazue zuzentasuna, lagundu zapalduari, eman berea umezurtzari, eta egin alargunaren alde. Zatozte orduan kontuak argitzera dio jaunak, zuen pekatuak gorrinin balira ere, elur zuri bihurtuko dira, eta purpura bezain gorri balira ere, artile zuri izango dira. Nere esana egin nahi baduzue, lurreko ondasunetatik jango duzue, ez baduzue nahi, eta aurka jaikitzen bazerate, ez da jango zaituzte, jaunak esana, eskerratzen. Erantzun salmoa, zuzen dabilenari diot salbamena erakusten. Zuzen dabilenari. Ez zaitut salatuko zure opariak direlata, zure erre opariak beti aurrean bai dauzkat. Zuzen dabilenari diot salbamena erakusten. Ez dut hartuko zure etxetik zekorrik, ez da akerrik ere zure eskortatik. Zuzen dabilenari diot salbamena. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesus honela mintzatu zitzaien gizataldeei eta bere ikasleei. Idazlariak eta farisearrak Moisesen maisu aulkian eseri dira. Egizue beraz eta bete haiek esantako guztia, baina ez egin haiek egiten dutenik. Esaten bai dute, baina egin ez. Zama astun eta eraman ezin alakoak egiten dituzte eta besteren bizkarrean jarri. Beraiek ordea behatz batez ere heldu ez. Egiten duten guztia, jendeak ikusteagatik egiten dute. Ual zirrinda luzeak erabiltzen dituzte, eta soinekotan galartzu zabalak, afarietan lehenengo jarlekuak, eta sinagogetan aurreneko aurkiak nahi izaten dituzte, eta enparantzetan agurrak, eta jendeak maisu deitzea. Zuek ordea, ez utzi inori maisu izenik zuei ematen, bakarra baita zuen maisua, eta zuen guztiok elkarren senide zerate, eta zuen artean ez eman inori aita izenik lur gainean, bakarra baita zuen aita, zerukoa. Ez eman zeuron buruari zuzendari izenik, bakarra baita zuen zuzendaria, Kristo. Zuetan handiena dena, izan bere zuen salbitzari, bere burua goratzen duena, beheratua izango da, eta bere burua beheratzen duena goratua. Jaunak esana. Gauza asko esan dizkigu gaurko evangelioetan Jesusek. Eta lehenengo gauza, hasik esan genezake ironikoki, mintzatu zaigu garai hartako fariseotaz. Halako ironia sumatu dezakegu batzutan,
Jesusek esandakoan, erakutsitakoan, jakina ez minik emateko, baizik eta nolabait ere esnarazteko bezala. Berak beti maitasunez hitz egiten baitu, pertsona guztiei, bai garai hartako pekatari publiko konsideratuei, baita garai hartan halako zintzo eta bere burua halako eta beste guztien aurrean aurkezten zuen farisearrei eta idazlariei eta guztiei ere maitasunez hitz egiten zien Jesusek. Baina bakoitzari esan genezake Jesusek behar zuen moduan hitz egiten ziola. Garai hartan aztertuak zirenek behar zuten nolabait ere halako animoak ere jasotzea. Jangoikoaren errukia, jangoikoak maite zituela, jangoikoak gertutik begiratzen ziela oidena sentitu behar zuten, eta Jesusek sentiarazten ziren. Ongi hartuz, haiekin elkarrekin otorduak eginez, beti hitz eginez, gauzak esanez bai, baina maitasun handikin. Eta garai hartako farisearrek ordea uste zuten inork ezin ziela deus esan, dana ongi egingo balute, besteak juzkatu bai, baina bere burua sekulan ez. Horregatik Jesusek ikusten dugu, zorroztasunez hitz egiten diela bi baino gehiagotan, eta gaurko evangelioan ironiaz ere hitz egiten die. Eta esaten die jendeai, egin zazue, berak esaten dutena, baina ez haiek egiten dutena. Besteei halako zamak eta karrak bizkargainean jartzea bai, egiten bai due, baina haiek behatz batekin ere ez dituzte ukitzen. Hola esaten du Jesusek, eta batez ere gogorazten digunekin norberak gure buruari erreparatu behar diogula batez ere. Eta horrek ez esane kriteriorik gabe bizi behar degunik, baina bai halako batez ere gure buruan gehiago zentratuta besteak errespetatuz eta saiatuz sekulan zorrotzak ez izaten edo pertsonaren intentzioa nolabait ere ez ozkatzen. Hori bakarrik barrengoa jangoikoak ezagutzen baituguk, kanpotik egiten direnak, bai, irizpide eduki behar dugu, kriterio eduki behar dugu, eta juzkatu dezakegu, baino pertsonaren barrenean sekulan sartu gabe. Bestetik ere, Jesusek nolabait ere ikusten zituen pertsona horiek lehenengo tokiak nahi zituztela, importanteak sentitzen zirela, eta horregatik hortaz ironiaz mintzatzen da Jesus. Esanez, beste egoz batzuk direla importanteenak. Eta Kristau batek ez dikula bilatu behar itxurak horiek baizik eta egia, maitasuna, justizia, barnetasuna horiek denak importanteago direla, kanpoko itxurak eta importantziek eta olakoak baino gehiago. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, Jesusek halako konseju edarra ematen die bere ikaslei. Zuetan haundiena dena izan beri zuen sarbitzari. Gero azken afarian, halako gestu edarra burutuz, erakutsiko zuen baita ere Jesusek bere ikaslei hankak garbituz. Ni maixu izan da, zuen aurrean makurtuta izanka garbitzeko, zuek ere gauza bera egizue. Hola erakutsi zigun Jesusek bestei sarbitzea. Ez sentitzea besteak baino gehiago erani baizik eta laguntzeko borondate hori eduki behar digula. Gogoraziz, ituntzaren agertzen den esaera bat. Bere burua goratzen duena beheratua izango da. Eta bere burua beheratzen duena goratua. Jesusek humiltasuna maite du. Ez du esan nahi humili behar degunik buru makur edo triste edo esan ez bezala gaiztoak ez dugu balio ez. Horako nik ez du nahi, naturaltasuna nahi du, alaitasuna nahi du, ikusten dugu, baina ez arrokeria, solarreria, besteak baino gehiago sentitzea. Eskatzen dugu bada Jesusi, eman dezagula berak zuen humiltasun hortatik, berak zuen alaitasun hortatik, berak zuen erruki eta maitasunetik. Eta egin ditzagun gure eskariak.
Eska dezagun, bereziki, lan bidean dabiltzak guztien alde. Jaingoikoak eman dezaiela lan egiteko behar den osasuna eta bizitzeko behar den lana. Eska dezagun jaunari. Eta gure bildakoen alde ere eskatuko dugu. Gaurko meza santuan bereziki kontutan hartuko ditugu Juan Lasarte eta Inaxi Etxezarreta. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten eska dezagun jaunari. Entzun aita honak bihurtzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo jaunak bitartez. Bakezko misterioaren bidez, santu egin gaitzazu jauna, garbi gaitzazu lurreko txartegietatik eta eraman zeruko ondasunetara Jesu Kristo jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bietzak, eskerrak jagoiko jaunari. Egokia bai eta zuzen bai eta beti, zuri eskerrak jauna, aita guztiz santu, jangoikoa guztidu beti ireko hori Jesu Kristo dure jaunaren bitartez. Zure federunak, harinak garbidurik, zuri esker, mozez doaz urtero, Pasko misterioetara. Gehiago otoitz eginez eta elkar maitea gorezanez, bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jainko seme errazia betera egitezen. Horregatik, hainbero eta goilekin eta zerutotako guztiekin, zure aintzari goratzare hau, beti eta beti abesten dugu. Saldu zutenean eta bere gogoz burutzen azikoa, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jak guztiok dutatik, hau bere gorputza da, zuentzat emango dena. Afalua berdin garizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztiok dutatik, hau ere odolaren kamizan da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatu bat barkatzeko isuniko dena, egiztu hau negerotik gani. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik zure semearen eriotza eta biztuera gogoa
gaur zuekin, beneka zeitzatela jainko guztialduna gai